Begionez eta pozez hartu du Oreretako udalak hartutako erabakia zeinaren bitartez gaur bertako alkatea Julen Mendoza larriki gaizo dagoen Aitzol Gogorza bizitatzera etorri den. Pozik gaude abiatutako bideak fruituak eman dituelako eta indar edo alderdi politiko nagusien oneritzia eta elkartasuna dugulako, ez? Sarek jada denbora darama gizarteak zentzu honetan aldarrikatu dituen egin duen aldarria instituziotara eramatea eta horren adierazgarri edo adierazpen edo eredu da bai Euskal Autonomia Erkidegoko Parlamentuan eta bai Nafarroako Parlamentuak bai urruntze politikaren gaitzespenari dagokionez edo eta bai larriki gaizo dauden presoen askapenari dagokionez egin diren iniziatibak edo eta hartu diren erabakiak onartzea, ez? Ezken finean hau oso garrantzitsua delako espetxe politika, indarrean dagoen espetxe politikari amaiera emateko, ez? Azken finean azkripzio politikoen gainetik giza eskubideen gailentzea bermatu beharra dagoelako, ez? Eta behin, zergatik gauden hemen, eta bueno, martxo inguruan gure udalak aho batez adierazpen instituzional bat onartu zuen sartutako mozio batekin, eta adierazpen instituzional horretan gure herrian dauden bi preso gaixoen egoerarengatik kezkatuta hauei aplikatu beharreko hirugarren gradoa eta bestelako neurriak aipatzen ziren eta eskatzen ziren, eta gainera esaten zen bi preso hauen osasun egoera ere jarraipen bat egingo zitzaiola. Hori horrela, egin nuen bidai bat Algezirasera, Mikel Arrieta preso gaixoa bertan dagoela, eta orain egiten dugu beste bisita hau Aitzol Gogorzari. Aitzol Gogorza eta baita Mikel Arrietaren askatasuna eskatzeko esan daiteke gure herrian badago horrelako reivindikazio edo eskaera oso zabal bat, oso onartua. Esan dezakegu ia aho batez onartua dagoena, bai gure herriko elkarte desberdinetan, baina baita ere udaletxeko alderdi politikoetan. Hori lehenik eta behin. Bigarrenik aipatu nahiko nuke Aitzolen egoera zein den. Aitzolek trastorno obsesibo konpulsiboa du. Aitzol askotan izan da jada ospitalizatua. Aitzolek episodioak izan ditu, bere buruaz beste egiteko episodioak izan ditu. Eta askotan esan izan dugu Aitzolek duen modu bakarra bere bizitza bermatzeko da kalean egoten. Estatuak badaka behar bat preso dauden pertsona horien bizitza bermatzeko, eta Aitzolen bizitza bermatzeko moduak kalean egotea da, kalean jasoko dituelako behar dituen tratamenduak bere gaixotasunerako, eta kalea delako berme bakarra bere bizitzarekiko berme bakarra. Eta azkenik ere, azken puntu bat, Aitzol zen preso horietako bat Estrasburgoko sententziaren baitan edo menpe ere zegoena, azken sententzionen menpe zegoena. Aitzolek bazuen, gure familiak esaten digunarengatik, Aitzolek bazuen esperantza handi bat Estrasburgoko sententzia horrekin, eta Estrasburgoko sententzia horren ondoren, momentu honetan Aitzolen egoera geratzen da egoera oso delikatu batean. Hori zelako bere esperantza. Horregatik ikusten dugu importantea dela ere lehenbailehen Aitzolekin behar diren neurriak hartzea.